1960 urtetik, indarkeria politikoaren ondorioz, 1004 heriotza eta hilketa gertatu dira giza eskubideen urraketei buruzko txostenaren arabera. Gaur aurkeztu du txostena Inigo Urkullu lehendakariak. Txostenaren arabera, 1004 lagun hil dira 1960tik gatazka politikoaren eraginez. 1957 etari, CCA-ari eta beste talde armatu batzuei egotzi dizkie txostenak. 84 estatuko segurtasun indarrei, eta 73 talde parapolizialei eta eskuin muturrekoei. Bake eta bizikidetza planaren harira egin dute txostena 4 adituk. Zehazki hauek: Juan Mari Uriarte, Donostiako gotzain emerituak; Jon Mirena Landa, Juan Jose Ibarretxe lehendakariaren gobernuko giza eskubideen zuzendari ohiak; Manuela Carmena epaile eta PSE Eusko Jaurlaritzan aholkulari izandakoak; eta Ramon Mujika, PPko zinegotzi ohi eta zuzenbide irakasleak. Dokumentuan giza eskubideen urraketen zerrenda eta deskribapena jasotzen da, 2 epetan banatua. 1960tik 1978 bata eta 1979tik 2013 bestea. Txostenaren azken atalean, biktimen eskubideak bermatzeko gomendioak agertzen dira. Horietan, erakunde publiko guztiei eskatzen zaie nazioarteko organismo ofizialen gomendioak bete ditzatela eta euskal alderdi politikoei giza eskubideen aldeko eta biktimak laguntzeko politika publikoak babestu ditzatela, alderdikeriak alde batera utzita. Argi utzi nahi izan dute, asmoa ez dela bidegabekeriak parekatzea eta interpretatzea, urraketak zenbatzea eta egiaztatzea baizik. Urkulluk gehitu du Jaurlaritzaren helburua dela biktima guztiei egia, justizia eta ordaina ematea.